Ennio Morricone italiar musikaria. Musikari hau ez zegoen Misioa pelikularen musika konposatzeko prest. Agenda beteta zeukan eta. Gainera, ez zuen Amerikar zinemagintzarako lan egin nahi. Konbentzitzeko produktoreek pelikula ikusezan eskatu zioten, eta esenetako batek erabat hunkitu zuen Morricone. Apaiz bat, oianearen erdian, doinu bat jotzen ari da oboe batez, eta indigenak hurbildu egin zaizkio, musikaren edertasunak erakarrita. Eszena hori Martzeloren oboerako kontzerturako adagioren egiten zuten, eta benetan magikoa izan zen. Pelikula ikusitakoan Morriconek onartu egin zuen lana. Oso doinu ederra idatzi zuen. Bake sentsazio handi bat transmititzen duena.